Bai, orain momentu bandera txuria lehorretik erne, eta bandera gorria abiatu du epaileak, eta badoaz. Badoaz ontziak, 20. segunduaren zain izango gara, baina arazorik gabeko irteera, hasierako txampan ditugu denak, eta une batetik bestera izango ditugu lanean bero-bero. 20. segundua pasada, irteera baliozkoa da, eta argi dagoen atzera da Galiziarrek atzoko goraberaren ostean errenta bikaina hartu dutela, eta ia irabazia dutela Euskotren Liga hau Baserri. Beraiek ere hori pixka bat Beni Silva eta Aracelikin izketan da, ez zutela olakorik nahi, dudari gabe inorketzu nahi, baina horrela gertatu zen, meinik ez da gertatu atzoko horretan, eta punto sorta mesedetako Galiziko taldeari, dudari gabe atzoko istripuan beharrik ez daukate, orain arteko estropadak, ogrobe lehenengoa ez ezik beraiek irabazi dute, eta nik uste dute Euskotren lehenengo liga honetan erakusten nahi dira Galiziarrak, lau talde hauetan indartzuena dela, ikusten dugu orain irudietan lehenengo kaletikan hor Bizkaia taldekoak, eta atzokoakin ikusita edo izututa pixka palkatxoa jarriakin ontzian, Momentuz Galiziak 2 segundo Bizkaiari, Gipuzkoa 3 segundora, gaur Hondarribiarrak ditugu, Gipuzkoaren ordezkari, eta Katalunia 8 segundora. Hementxe dira Gipuzkoako selekzioko ordezkariak, Josema Arrizabalaga, esperientzia handiko gizona prestatzaile lanetan, eta egia zen, bada bitxikeri bat baita ere, Hondarribiarren artean badelako arraunlari kataluniar bat, Mar Bosch hain zuzen, eta haiekin ari da estropada hauek egiten. Eta momentuz Bizkaitarrak hasiera honetan lan ona egiten, Galizia buruan, Bizkaia 2 segundora, Gipuzkoa 3 segundora, Katalunia 12 segundoko atzerapenarekin dugu, eta hortxe ditugu Zintzo Demonio lanean Rias Baixazekoak oso pozik dira, atzo mimo harreta hondiz landutako estropada izan zen haientzat Zumaian eginikoa, alboko olatuarekin moldatu gabea ziren, entenaldiak egin eta pixka bat ikasi eta estropada ona egin zuten, eta argi dago goi mailako kuadrilla dutela, eta ez dago zalantzarik, hautagai garbiak zendoak dira, gaurko estropadaren ostean 2 falta izango dira, Zarautzen jokatuko direnak, 2 aste barru, urrengo astean Espainiko txapelketa izango da, eta gero Zarauzko ikurriñarekin, San Miguel Ligako norgehiagoka hoiekin batera izango da, emakumeen liga amaiera esan bezala Zarautzen, eta okerra hundirik espada, eta ez da izango, Galiziarrak izango dira Euskotren Liga honetako irabazleak. Hemen Kataluniako ordezkaritza, lehen Nuria Rull arraunlariaren aurrekoaren hitzak eskaini dizkizuegu, eta atzoko goraberaren ostean sustoa pasata ditugu, eta erronka hasieran adirazi zigutena estropadak amaitzea, garailaren gandik minutu batera gehienez, eta poliki hobera egiten ari dira. Gogoratu, beste erabateko arronketa egiten dutela, trainerua ez dutela ezagutzen, jaut ontzian aritzen direla Katalunian, eta hau haientzat esperientzi bat dela, froga berezi bat. Epaileen inguruan momentuz lasaitasuna, ez atzo bezala, ea delegatuen inguruan ere nola diren gauzak, hor dugu Juana Legorburu, izango dugu denbora, gero San Miguel Ligako norgehiagokarekin, estropadarekin hasten garenean, komentatzeko atzoko istiluak, atzoko goraberak eta erabaki hoiek ekarritako soka luzea ere bai, baina lehenik eta behingoz egunon Juanan, nola ditugu klubetako arduradunak gaurko honetan, atzoko ekaitzaren ostean? Egunon bai guztioi, atzo baino askoz ere lasaiago, hemen denak araudia ezagututa, atzo behar bada ere gertatu zitzaielako batzuei eta gaur argi dituzte gauzak, eta alde horretatik batez ere tirangoak atzo urdurien berai ez zeudelako, nahiko lasai, eta emakumeen inguruan, esan ezagun bestalde, hemen ordezkari gutxi dagoela, oraindik ez dira etorri, Kataluniarrekin hitzein nahi genuen, baina ez da etorri, eta Francis González Txabarri dugu hemen, Gipuzkoako ordezkari esan ezagun, gaur Hondarribiari baita, lehenik eta behin, trainerua atzo kolpatuta, gaur traineru bera atera duzue konponduta, ez da? Bai, konponduta, golpe latza izan zen, baina, gaur kondizioetan dago berriro arraunen egiteko.
atzo Zumaiarra ziren, ez dakit, zuen eske zer esan duten, beldurra pasako zuten behar bada, ez da? Bai, susta galanta, ikusi zen gainera nahiko, frente egin zutela, eta, zeo zer gertatzeko, zegoela aukera hor. Liga atzokoaren ondoren lehendik ere ala zegoen, baina orain ja erabakixea dago, badirudik gaur ere Galiziak irabaziko duela eta 8 puntu izango lirateke, baina azkeneko 2 estropadetan Gipuzkoaren izenean selekzio moduko bat izango da. Okerrezko naiz, Frantxis, bihar bilera zein kriteriorekin nola antolatzeko asmotan edo? Nik uste dut, hiru entrenatzaileak elkartu behar direla eta beraien artean erabaki behar dute zer egin, ikusiko dute ea talde bakotxati batzuk edo, beraien artean erabaki behar dute. Polita izateke talde sendoa osatu eta Galizia mendean hartzean, demoraldi etxukun bukatzeko. Bai, estropada garrantzitsua da, zauzkoa, eta polita izango litzateke, hor buruan egotea edo beintza Galiziari borruka gehiago egitea. Ederki, ehala den. Bale, erarte. Maniobra egin dute eta 5 minutu eta 20 segundo Galiziarrentzat. 5:23 Bizkaiarentzat, Gipuzkoa 5:28 eta hementxe ditugu Kataluniarrak. 36 segundora momentuz minututik gora joateko arriskuarekin baserri. Bai, arriskuekin eta neko lan egin ikusi ditugu horre, hirugarren kale horretatik Galizia diferentzi pixka batekin sartu dela Ziabogara, baina oso estropada Ziaboga txarren mandute, eta alderantziz Bizkaikoak lehenengo kaletikan oso ona eta horren